Me sé la canción de esta peña, pero suena a tope de bien esta pedazo de rima que se hace aquí encima. Pero esta es mejor la base, así que me graparé algo aquí para que le pase. Aquí en Lobato, improvisando rap guapo. Aquí en la vida de Legal, con estos dos mendas. El Legal está los platos rascando y estoy probando el terreno aquí en los platos, improvisándome algo que quede guapo sobre esta base. Menudo desfase, vendrá el gato. Ah, no, que el gato la palmó hace poco. Pobrecico, con lo algo me gustaba ese gatico. Alaxe, doinu batzuetatik bestera bagoaz eta gu geu ere bagoaz, hori bai, badakizue, asteburuan hemen izango duzuela kolpez kolpeko lantalde osoa eta Mertxe Izpurua ere gonbidatu izango dugu hemen platoan bertan, gauza asko ditugu berari galdetzeko. Izpuru andereak argituko dizkigu inbestiduraren harira Madrilen sukalde kontuetan zertan dabiltzen. Bihar horretan ahaleginduko gara, asteburuan beraz kolpez kolpe lantalde osoarekin martxa betean, eta bagoaz, eta izue, sorpresa gaurko abestia, tira, bizitza ez da izaten erraza ez da, triste, dota erdi pozik bizitzeko aukera, bibide, gabon pasa, bihar arte. Nora itzuli emaidazu eskuata goazen biok portozik mundua jaioko da bihar goizik bizitza da bakarrata ez ditu bibide baizik triste bizi gintezke edo erdi pozik. Espero zena gertatu da. Eusko Legebiltzarraren gehiengoak ezezkoa eman die Elkarrekin Podemos IUk, PPek, Ciudadanosek eta Voxek hezkuntza legeari jarritako osoko zuzenketei. Beraz, lege proiektua ez da berriro Eusko Jaurlaritzara itzuliko eta zuzenketa partzialak eztabaidatzeari ekingo diote. Asteko Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburu Jokin Bildarratzek lege proiektua defendatu du. Haren esanetan, lege proiektu sendoa da hezkuntza eta gizarte eragileen ekarpenak biltzen dituena eta gainera, iazko apirilean Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek izenpetutako akordioa oinarri duena. Eduki jakin batzuei heldu die sailburuak. Hizpide izan du hizkuntzen irakaskuntzaren gaia zeinak arrabotsa eragin baitu azken aldian. Sailburuak aitortu du hizkuntzen arloan eztabaida handia dagoela mahai gainean, baina bidetik eta helburuetatik ez desbideratzea galde egin du. Orain, sailburuaren esanetan aurkeztutako zuzenketak kontrastatzeko, adosteko eta onartzeko garaia da eta legebiltzarkideei dagokie hori. Gabon guztioi, 8:30 pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan gizarte arloko gaiak hizpide. Oldarraldi judizialaren kontrako manifestazioa egingo da azaroaren 4an Bilbon, euskararen normalizazioaren kontra azken hilabeteotan izan diren epaiak auzitan jartze aldera. Euskalgintzaren kontseiluak antolatu du protesta eta atxikimendu ugari jasotzen ari da. Deialdiaren harira atzo Euskal Sindikatu Nagusiek eta lan munduko hainbat eragilek bat egin zuten mobilizazioekin bat egiteko. Bilbon bertan egindako agerraldi batean. Propio agerraldirako ondutako oharrean gogora ekarri dutez eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa dela hizkuntza gutxituen normalizazioan. Eremu sozioekonomikoa ezinbestekoa da hizkuntza gutxitu baten biziberritze eta normalizazio prozesuan.
Izan ere, gure bizitzaren parte handi bat lanean ematen dugu. Eta beste parte handi bat, inoren lanaz baliatzen. Horregatik, herritar erabiltzaile modura, zerbitzua norbere hizkuntzan jasotzeko eskubidea aldarrikatu nahi du kontseiluak. Baita, langile moduan, euskaraz lan egitekoa ere. Goiz honetan berriz Euskal Konfederazioak agerraldia egin du Baionan, Euskararen erakunde publikoa osatzen duten 4 partaidei eskatzeko Euskararen geroa segurtatuko duen hizkuntza politika bat proposa dezala. Hala, hain zuzen ere, galdetu dute ea nola egin daiteke 2050ean Euskaldunen kopurua uneko 30 izan dadin. Gainera, Euskararen erakunde publikoaren izaera eztabaidatuko dute ura osatzen duten erakunde publikoek ondoko asteetan, eta etorkizunean izango dituen baliabideak erabakiko dituzte. Bada euskalgintzaren hitzetan, gaur egungo erritmoan segitzea euskara hiltzera kondenatzea litzateke. Egitura horrek eta egitura horretan biltzen diren egiturek bidea zabaldu zuten pixka bat eta emaitzak lortuak izan dira. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050ean. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Euskararekin lotuta azkenik hala, bada besterik osteguneko lerroburuetan aipatzeko. Urriaren 9 Erandion aldamio batetik erorita larri zauritu zen behargina hil eginda, orduan izandako zaurien ondorioz LAB sindikatuak azaldu duenez. Horrekin batera jakinarazi du asteartean arrantzale bat hiltzela Pasaian. Hala, sindikatuaren zenbaketaren arabera aurten 55 behargin hil dira lan istriputan Euskal Herrian. LABek azaldu duenez, itxura denez istripua gertatu zenean langileak ez zuen erorikoen aurkako babes sistemarik, eta hori bereziki deigarria da amiantoa kentzeko prozesu batean prebentzio neurriak eta enpresariaren partetik ezarritako kontrolak muturrekoak izan beharko liratekeelako. Sindikatuak gogorarazi du ia 11 langile hil zirela toki garairen batetik erorita eta aurten 4. Eraikuntza sektoreko lan baldintzak salatu ditu eta erakunde publikoak ere egin ditu egoeraren erantzule. Bestaldetik, 2 sexu eraso salatu zituzten joan den astean Getxon, hilaren 12 eta 14. Getxoko udaleko bozeramaileen batzarrak biak gaitzetsi ditu adierazpen instituzional baten bidez. Gainera, esan dute bihar 2 elkarretaratze egingo dituztela, instituzionala eguerdian eta herritarrena arratsaldean. Beste aldetik, ertzaintzak baieztatu du larunbat goizaldean sexu indarkeria batengatik salaketa bat jarri zutela udaltzaingoan. Hala ere, esan dute hilaren 12an ez zutela gisako salaketarik erregistratu. Donostiara begira, listor asiatikoen abiak detektatu dituzte hirian, suhiltzaile jakinarazi dutenez. Gai zadatuta berriz, Kataluniako presidente Pere Aragonesekin bildu dira senatuan Mertxe Aizpurua eta Gorka Elejabarri eta EH Bilduren bozeramaileak.
testuinguru politikoa aztertzeko eta Euskal Herriaren zein Kataluniaren etorkizuneko erronken inguruan mintzatzeko. Bilera horretan Euskal Alderdi Independentistako iturriek azaldu dutenez, egoera politikoa eta etorkizunerako aurreikuspenak aztertu dituzte Pedro Sánchezen investidurarekin lotuta. EH Bildu babesteko prest baitago eta ERC eta Junts berriz amnistia eta autodeterminazioa mahai gainean jarrita negoziatzen ari dira. Hain justu, EH Bildurekin bildu aurretik Aragonesek beste bilera bat egin du ERC, Junts eta PSC-ko senatari katalanekin. Gauzak horrela, senatuko aretoetako batean aipatutako senatariekin bildu ostean, hitza hartzen lehena izan da Aragones 10 minutuko tartean. Bertan, adierazi du amnistia ezinbestekoa dela abiapuntu gisa Katalunia eta Estatuaren arteko gatazka politikoari irtenbidea emate aldera eta ziurtatu du Kataluniak botoa emango duela erreferendum batean. Hala, Aragonesek berretsi du eskuineko alderdiek diotena gorabera, Katalunia Europako nazio zibiko eta demokratiko bat dela, bakean eta askatasunean aukera guztien artean, erabaki nahi duena demokrazia eta aitorpena oinarri hartuta. Entzun. He vingut a comparèixer en aquesta comissió a defensar l'amnistia, a defensar el referèndum d'autodeterminació de Catalunya com a culminació de la resolució del conflicte polític, a defensar el benestar i la prosperitat dels ciutadans de Catalunya. En definitiva, he vingut aquí a defensar Catalunya, la Catalunya de tothom, de tots els catalans i catalanes, que independentment del que pensin, volen viure en llibertat, pau i justícia. Palestinarren eskubideak aitortu gabe, ekialde hurbilan bakea lortzea posible dela uste duena zoratuta dago. Hitzok esan zituen Palestinako aginte nazionaleko buruak Nazio Batuen erakundearen batzar nagusian iragan irailaren 21. 2 aste geroago Gazako miliziek eraso egin zioten Israeli eta hankaz gora jarri zuten ekialde hurbilerako zenbaiten joko taula politikoa. Ondorioetako bat izan da, Saudi Arabiak geldiarazi egin dituela Israelekin harremanak normalizatzeko zituen negoziazioak. Hain justu, Tel Aviven eta Riaden arteko akordioa geroz eta hurbilago zegoen honetan, milizia palestinarrek erasora jo dute eta horrek zaildu egin du Joe Biden Ameriketako Estatu Batutako presidenteak eta Benjamin Netanyahu Israelgo ministroak eskualderako duten helburu nagusietako bat. Estatu juduaren eta inguruko herrialde arabiarren arteko loturak estutzea Palestinako auzia albo batera utzita. I was deeply saddened and outraged by the explosion at the hospital in Gaza yesterday. And based on what I've seen, it appears as though it was done by the other team, not you. But there's a lot of people out there who are not sure. So we got to overcome a lot of things. They know what حق الإنسان. لا يوصف حق الإنسان يوصف حق الحيوان.
Palestinako gatazkaren bueltakoak ala lerroburuekin bukatzeko gurera goaz bueltan, Durangoko azokak antolatu dituen topaketekin. Dapro topaketaren 5. edizioa ospatuko da azaroaren 28 eta 29 musikaren eta familia ikuskizunen sektoretako sortzaileen, profesionalen eta programatzaileen artean lankidetzak sustatzeko asmoz. Zein da Dapro topaketa hauen helburua? Dapro topaketa hauen helburua da sortzaileak eta programatzaileak edo industriako profesionalak harremanetan jartzea kultur munduan bidea egiten laguntzeko edo bide hori errazteko. Danok jakin badakigulako kultur munduan bidea egitea ez dela bat ere erraza. Behin hau esan da Dapro azaroaren 28 eta 29 egingo ditugu, 2 egunetan. Azaldu dutenez, topaketari esker Euskal Herriko kultur aretoetan ekintzak prestatzen dituzten programatzaileek bertatik bertara ezagutuko dituzte sortzaileen lanak. Azaroaren 28an familia ikuskizunei eskainiko diegun topaketa izango da. Hau Durangoko Bizenta Mugel bibliotekan egingo da, eta esan dudan moduan Berbar Euskara Elkartea eta biblioteka bera ditu bidelagun, eta azaroaren 29an musikaren txanda izango da, musikaren esparruari emango diogu tartea, topaketa horren ingurukoa izango da, eta Plateruena kultural aterpean egingo dugu. Prentsaurrekoan Beñat Gaztelurrutia Durangoko azokaren izenan eta Mai Arana musika bulegoa elkarteko lehendakariak egun horietan eskainiko diren ekintzak azaldu dituzte. Azaroaren 28a familia ikuskizunen proposamenak plazaratzeko izanik eta 29a musikarentzako espazioa. Eta orain bai, eguneko lerroburuak aurreratuta iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Atzera bota dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko hizkuntza legeari jarritako osoko zuzenketak. Hezkuntza munduak merezi duela etorkizuneko proiektua eta ahalik eta babes handinarekin joan dedin. Eta hori da, nik uste baita ere alderdi politikoak edo talde parlamentarioak bilatuko dutena. Eta da, ahalik eta babes nagusi edo handina aukitzea. Beraz, Euskal Herria Bilduk ezezkoan bozkatuko die osoko zuzenketei herri honi egokitutako ahalik eta lege honena eraiki nahi dugulako. Eta ezarritako hizkuntza helburuak betetzea. Ordea, eskolarekin lotuta aipatu dugu lerroburuetan ere, 2050ko euskal hiztunak 130% izatea bermatuko duen politika eskatu diote eskolaren erakunde publikoari. Nola bultzatu euskararen bizi begitzea, olako helbururik ez bada finkatzen. Gaur egun bezala segitzen baldin badugu aldiz, eta horrek gaitu asko kezkatzen, euskara desagertuko da 2050. Gauzak argi eta garbi erraiteko. Beraz, gaur egun galdetzen duguna da, gidaritza hartzen duen lehendakari berri horri, biogune bat hartzea euskarak etorkizunak izan dezan. Hizkuntza politika publikoa ausartak finkatuz. Eta sinergian lan eginez euskalgintzako aktorekin, euskarari etorkizun bat emaitea posible dela. Alta begiratzen duguna da jendarteak badura euskara egarri bat. Gurasoek nahi dituzte haien aurratu euskalunak izaitea, helduek nahi dute euskara ikasi, beraz jendartea bere anistasunean euskara egarri da, eta hori biziki seinale positibo da. Orain egarri hori parean eman zaizkio beharrezkoak diren baliabideak.
Euskararen inguruko albisteekin jarraiki udallegearen bidez Euskara sustatzeko dekretuaren artikulu gehiago baliogabetu ditu justiziak. Aurrez, aste honetan Vox alderdi ultraeskuindarra jarritako helegitearen bidez Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak baliogabetutakoei erantsi behar zaizkie orain artikulu hauek eta eskuinean dute hauek ere sorburua. PPren helegite bati emandako erantzunak dira. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak beste epai bat eman berri du udal administrazioek beren jardunean Euskara lehenestearen kaltetan. PPek jarritako helegite bati erantzuten dio eta Euskal Autonomia Erkidegoko udal legearen bidez Euskara sustatzeko dekretuaren zenbait arau baliogabetu ditu. Idatziak Euskara hutsean sortzea ahalbidetzen zuten arau horiek, beti ere Euskaraz ez dakienari gaztelaniera itzultzeko dokumentazioa emanez. Epaiak azpimarratu dute, ordea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan bi hizkuntza ofizial daudela eta ezin dela egon bat bestearen gainetik. Bi hizkuntzak ofizialki berdinak direla eta ezin dela bietako bat lehenetsi, ebazpenaren arabera. Gainera, gogoratu dute Espainiako Konstituzioak ez duela agintzen gaztelaniaz gain beste hizkuntza ofizial baten ezagutza. Aldiz, hezkuntzari bueltan helduta, unibertsitate sistema plana aurkeztu zuen atzo Jokin Bildarratz Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuak Eusko Legebiltzarrean. Oro har, 2.256,2 milioi euro bideratuko dituzte unibertsitatetara azken planean, baino 14,5% gehiago. Plana ezagutu ondoren EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos IUk exigitu dute EHUko irakasleen eta ikertzaileen lan baldintzak hobetzea. Erne. Lan egiteko espazioak sortzea aurreikusi beharko luke plan honek, bai ikerketa, irakaskuntza arlo honetan eta oinarrizko unibertsitateen langileen baldintzak hobetzea ahalbidetu beharko luke eta azkenik losuaren baitan sortu zaigun arazo honi irtenbidea emateko aukera kontemplatzea nahiko genuke. Helburua gure ustez ez da izan behar daukagun ezer ordeztea, baizik eta komplementu bat jartzea eta kalitatezko hezkuntza online bat ematea Euskadin eta Euskaditik. Guztiona izan beharko lukeen konpromisoa da. Gauzak horrela, Euskal Herriko Unibertsitateetako irakasle eta ikertzaileek pasaden urriaren 11an egindako grebaren balorazio positiboa egin dute goiz honetan eta lanuztearen jarraipena 90%an kokatu dute. Mobilizazioen arrakasta ikusita, errektoretza eta Jaurlaritzaren hezkuntza sailarekin biltzeko eskaera erregistratu dute. Era berean, hurrengo astean burutuko den zerbitzu publikoetako langileen greba deialdira txiki dira, zerbitzu publikoen eta langileen lan baldintza duinen defentsan. Sindikatuen arabera, pasaden urriaren 11an Euskal Herriko Unibertsitatean deitutako greba arrakasta nabaria izan zen. Azaldu dutenez, 1200 irakasle eta ikertzaileek mobilizazioetan hartu zuten parte eta lanuztearen jarraipena 90%koa izan zen. Egindako balorazioan, irakasleek errektore ordetzaren jarrera kritikatu dute ere. Jarraipena 4%an kokatzerakoan, errealitatea desitxuratzeko saiakera leporatuz. Neurri murriztaileak eta lan baldintza prekarioak salatu dituzte, hilean 800 euroko soldata jasotzen ari diren langileak eredutzat hartuz. Egoerari irtenbidea emateko, elkarrizketarako deia zabaldu dute. EHUko irakasle ikertzaileek emandako erantzun masibo horren ostean, biltzeko eskaera erregistratu dugu. EHUko errektoreari zein Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailburuari zuzenduta. Grebara eraman gintuzten aldarrikapanen aurrean zer irtenbide proposatzen dituzten galdetzeko, baita sindikatuen aldetik proposamen zehatzak egiteko. Argi daukagu orain arte izandako alde bakarreko jarrera ezin dutela mantendu. Arazoei muzin eginez eta beren erabakietan beren burua justifikatzen saiatzen. Norabidea aldatu behar dute eta EHUko langilei zein euskal jendetarteari begirako neurriak hartu. Gauzak horrela, Euskal Herriko Unibertsitatearen irakasle eta langileek hurrengo urriaren 25ean Euskadiko sektore publikoan deitutako grebarekin bat egingo dutela iragarri dute, baita azaroaren 30erako deitutako greba feministarekin ere.
Kalitatezko zerbitzu publikoak eta lan baldintza duinak alderrikatu dituzte. Besteak beste, 10% soldata igoera edota lan kargak arintzea eskatuz. Euskararen inguruko azken albistea gora bera, Nekane Artola ikastolen elkarteko lehendakariarekin izan gara gaur. Beno, oharbidez azaldu zenuten ezta, hizkuntza ereduek ez dutela euskalduntzen eta horiek gandituko dituen eredu baten oinarria behar dugula, ezta? Eta hala murgiltze ereduaren aldeko apustua egiten duzue zuek. Bai, hala da. Hala da, egia da, azkeneko 2 urte hauetan, parte hartzaile aktibo izan garela, agente aktibo izan garela, legearen lanketa honetan, eta hizkuntzaren gaiari dagokionean, itxaropentsu ginala, ikusten genituelako aurreproiektuak bazituelako aurrera pausuak, jasotzen zituelako. Baina era berean, gure ustez ere beti egon dira arlo honetan gabeziak, bai? Halere, gabezi horiek kontutan hartuta, esaten genuen, izan zitekeela, lege hau, datozen belaunaldiak euskalduntzeko, oinarri bat. Beti ere, guk bat egin dugu aipatzen diren helburuekin, baina aipatu izan dugu beti, gure ustez horrek ebaluaketa bat behar dula atzetik, ebaluaketa eta ebaluaketa hori ezin dela ez ikastetxeen eta ez irakasleen eskutan utzi soilik, baizik eta kanpo agente batek egin behar duela ebaluaketa hori, ezta? Ez hainbeste promozionatzeari oztopoa jartzeko, baizik eta hobekuntzari eta hizkuntza proiektuetan esku hartzeak egiteko. Zein izan da, bai. Bildarretzek esan du, bai ala bai, udazkenean onartuko dela hezkuntza legea, ez dakit zuek nola ikusten duzuen egoera. Hezkuntza lege honek aurrera egingo du, ze azkenean EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosek dagoeneko esan dute osoko zuzenketa honekin ez dutela babestuko, hala ere egia da, EAJak eta PSek eurek soilik onartu dezaketela. Nola ikusten duzu egoera? Ez dakigu egia esan segertatuko dan, eta gainera guk ez diogu hainbesteko, ez dugu eztabaida horietan sartu nahi, gu benetan nahi dugu lege bat, nun oinarri bat jarriko duen, benetan guk esate dugu guretzat abia puntu bat dela, eta abia puntu bat izateko jauziak eman behar ditugula, eta lege honek, ez dakit, ondorengo urteak arautuko baditu, oinarri sendoak behar dituela, horreraino. Eta emendakin hauekin gure ustez atzera pausoa ematen da, bai? Horregatik esaten dugu zalantza juridikoa edo nahasmena ekarri dezaketen, edo euskalduntzean aurrera egiteari ateak itxi diezaioketen emendakin horiek erretiratu beharko liatekela. Ze gertatuko den, guk ez dakigu, alderdiaren arteko negoziazioa da, eta guk espero dugu ahalik eta lege hoberena onartzea, eta ahalik eta lege zehatzena onartzea. Bestalde, Nekane, hezkuntza zerbitzu publikoaren zehaztapen sakonagoa egitearekin bat etorri zarete, baina ausartagoa izan beharko lukeela defendatzen duzue. Bai, izan ere, iruditzen zaigu hezkuntza zerbitzu publikoaren bat egiten dugu, printzipioekin, baina berriro ere publiko-pribatu dikotomia hori gainditzeko resistentzia daudela iruditzen zaigu. Eta uste dugu hor barruan dauden ikastetxe guztiak baldintza beretan aritzeko aukera izan beharko luketela. Eta hor ikusten dugu utxunea. Halere, esan bezala, gure ustez bada aurrera pausu bat, aurrera pausu garrantzitsua, hezkuntza zerbitzu publikoaren definizioa, baina, aipatutakoa, ausartagoa izan behar dula iruditzen zaigu, bai? Egin duzue, doakotasunaz lege proiektuak dioenearekin, okertzen ez baldin nahi, zeinbait zuenketetan zehaztutakoa ere txalotu duzue.
Bai, bat gatoz doakotasun printzipioarekin eta helburuarekin, eta ikasle eta familiak hezkuntzarako eskubidea bermatu hartzailenarekin, bai? Eta honek ere segregazioaren kontrako neurritzat ulertzen dugulako guzti hau, baina era berean, finantzaketa hori nolakoa izango den eta zer bideratua izango den, nik uste dut argiago azaldu behar dela legean, bai? Hori da gure iritzia. Txalotzen dugu ekimena, bai? Baina era berean zehaztasuna handiagoa eskatzen dugu gai honen inguruan ere. Eta protestak izpide ditugula langatazkekin jarraiki, goiz honetan Ordulizko Mekanerreko langileek manifestazioa egin dute Bilboko Eusko Jaurlaritzaren aurrean, enpresak lantegia ixteko erakutsitako asmoaren aurka egiteko. Entzun jarraian, Unai Mirasolain enpresa batzordeko lab sindikatuaren ordezkaria. Gaurko gore baguna eta Eusko Jaurlaritzaren bilera daukagu industria sailan, alde batetik esan nahi dugu txosten bat eraiki nahi dugula externo adituekin, enpresa externakin, eta Mekaner ikuspegiko sozial batetik bideragarri plan bat egitea, eta hori dela eta eskatuko digu diru laguntza txosten hori eraikitzeko. Eta hortik irtetzen diren emaitzekin, gurekin defendatzea Mekaner ez arratzeko eta aurrera eramateko. Nafarroan aldiz, bulegoetako beharginek greba eguna dute gaurkoa. Adi. Gure sindikatuon proposamena da lehenik eta behin KPIa bermatzea eta bestalde batetik lanaldia murriztea. Hala ere, atzo elkartu ginen patronalarekin eta berriz ere mehatxuzko tonuarekin eta beti erabiltzen dituen argudio berak erabili zituen, berriz ere esateko beraien proposamena mantentzen dutela eta ez dutela kontuta, hau ez zuten horrela aipatu, baina gure ustez honen islada da ez dutela kontutan hartzen sektoreko errealitatea ez da langileen eskakizunak eta aldarrikapenak. Eta Nafarroan garela, Volkswageneko 10. lan ituna atzo izenpetzea espero zuen zuzendaritzak, baina beste astebete itxaron beharko du. Langileen batzordean gehiengoa duten bi sindikatuak, UGT eta Comisiones Obrerasek zuzendaritzaren proposamenarekin ados daude, baina haren onurak saldu nahi dizkiete langilei. Larunbateko arratsaldeko 4:00 deitu dute batzarrera akordioaren nondik norakoak azaltzeko. Gainera, aurre akordioari buruzko galdeketa bat antolatuko da datorren asterako. Bihar, zuzendaritzan eta langileen arteko bilkuran erabakiko da noiz egingo den erreferendum hori. Azken bi urrats horien zain, Volkswagenek ohar baten bidez baieztatu du akordioa duela UGT-rekin eta Comisiones Obrerasekin. Jesus Galindo, industria harremanetarako zuzendariak espero du langileek horren aldeko iritzia agertzea. Elak zein labek proposamen horren kontra egin dute eta batzarra txanda bakoitzeko lanorduetan egitea hobetsi dute. Elaren arabera, batzarra parte hartzailea eta irekia izan beharko litzateke eta hori bermatzeko modua da astegun batean egitea. Alta, batzordean gehiengoa dutenez, larun batean egitea erabaki dute Comisiones Obrerasek eta UGTek. Asteburuan fabrika itxita egon ohi da eta parteko orduak ordaindu behar izaten ditu enpresak, baina nahiago du hori astean txanda bakoitzeko produkzioa eten baino. Labek aurreratu du ez dute larun baterako batzarrean parte hartuko.
Joan den urriaren 14an, Iñaki Abad Altsasuarrak gogora ekarri zuen gau hartan 7 urte beteko zirela begiak ireki zizkien muntaia bat sortzeko makineria abiatu zenetik. 3 egunetara, hilaren 17an, 3 militar eta 4 pertsona bat atxilotu zituen foruzaingoak Iruñean, gazte bati Nafarroako hiriburuko erdialdeko diskoteka batean, atarian, emandako jipoiengatik. Gaueko 2 istilu jai eremuetan, tartean, zibilak eta militarrak zeudela, baina amildegi batekin, tratamendu judizial, polizial, politiko eta mediatikoan, Iruñeko instrukzioko 4. zenbakiko epaitegiak atzo agindutako baldintzapeko askatasunarekin amaituta. 7 urte eta amildegi bat, Altsasu eta Iruñeko militarren artean. Duela hilabete eskaz, 4 gizonek izugarrizko jipoia eman zioten Iruñean, zentral aretoko atearen aintzinean, bertze gizon bati. Egun hauetan, jipoia errautsa bezala zabaldu da sareetan barrena. Izan ere, astinaldia emandako 4 lagunetatik 3 Espainiako militarrak dira. Militar horiek Nafarroan daude igorririk Berriozargo Aintzoain militarren kuartelean. Iruñeko instrukzioko 4. zenbakiko epaitegiko titularrak behin-behineko askatasuna eman die 4 atxilotuei, baina zauri larriak eragitea leporatzen diete. Epaitegira astero agertzeko betebeharra ezarri zaie inputatuei, baita biktimarengandik urruntzeko agindua ere, iturri judizialek jakitera eman dutenez. Era guztietako erreakzioak bildu dira sarean. Aunitzek Altsasuko auziarekin alderatzea eskatu dute, eta lege antiterrorista aplikatzea eskatu dute hainbat erabiltzaileek. Politikari batzuk ere eman dute bere iritzia. Errate baterako, Jon Iñarrituk errandu, azalpenak eskatuko dizkiola Espainiako gobernuari. Denborak erranen du auzi hori auzitegian bakarrik konpondu edo Espainiako gobernuan izanen ote den mintzagai. Bestaldetik, urrats bat gehiago egin du askatasunerantz, Jakes Esnal euskal presoak. Etxeratek jakinarazi duenez, iaztik ezarria zuen eskumuturreko elektronikoak kendu diote Baionako presondegian joan den astean Jon Parotekin egin zuten modura. Baldintzapean aske gelditu da Esnal eta berak ere neurri zorrotzak bete beharko ditu datozen 10 urteetan. Egoera berean da Frederik Aranburu Xistorrere. Gai zaldatuta berriz, Bildu Gazako indarkeria agertoki onartezina salatu du. Eta deia egin du elkarrizketaren eta akordioaren bidea jorratzeko, Palestina estatu bilakatzeko irtenbide politiko bat topatzeko. Hala, Euskal Herrian Palestinaren alde deitutako mobilizazioetan parte hartzeko deia egin du. Hala nola, larunbatean Donostian egingo den manifestazioan. Eta 15 urtetan bezala, lehenik eta behin dei bat egin nahi diogu deseskalada militarari eta dei bat egin nahi diogu elkarrizketari eta akordioari. Azken 20 urtetan bezala, badago estrategia bat, genozida den estrategia bat, Palestinar herriaren kontra. Berriz ere eskatu nahi dugu Gazako eremuaren aurkako estrategia militarrak eten egin behar direla, eta baita ere, esan nahi dugu, hau ez dela soilik arrazoi humanitarioengatik, baita ere arrazoi politikoengatik eskatzen dugula. Eta arazoren jatorria da Palestina herri okupatua dela. Herri palestinarra errespetatu eta bere estatua errespetatu. Apartheid egoerarekin bukatu egin behar da. Okupazioarekin bukatu egin behar da. Eta zentzu horretan dei egiten diogu Euskal Herritarrei egongo diren mobilizazio eta ekimenetan parte hartzeko.
Euskal Herriko gehiengo sindikalak berriz ostegun goiza aprobetxatu du Palestinaren aldeko aldarria kalera ateratzeko. Ekialde hurbilean indarkeriaren amaiera eskatu dute Bilbon eta Iruñean. Erne. Joan den larun batetik ona, indarkeriak gora egin du lehendik gerra egoera etengabean murgilduta zegoen Palestinako lurraldean. Israelek Palestinaren aurkako erabateko gerra deklaratuta, Gaza guztiz suntsitzen ari da. Gerra krimen kontaezinak eginez, palestinarrak erailez, finean gizarteriaren aurkako 11 urraketa eginez. Hori guztia salatzeko, bildu dira LAB, SK, Steilas, Etxalde, IRU, NUGT eta Komisiones Obreras sindikatuak, bai Iruñeko udaletxe plazan eta baita Bilboko eliptika plazan ere. Indarkeria gora egin du Palestinan, hala ere ezin dugu gastu hau ez dela aste batzuetako edo azken asteko kontua. Israelgo estatu sionistak azken 75 urteak daramatzala Palestina kolonizatzen eta herritarrei apartheida ezartzen. Oraingo honetan gainera argi dago Israelen helburua Gaza erabatzuntzea dela eta ezinbestekoa dela behingoz sarrazki hau geldieraztea. Sindikatuek Israeli bere hondamendi politika finitzea eta Palestinaren lurraldearen okupazioari bukaera ematea exigitu diote beraz. Bada Palestinarekiko elkartasunaren bueltako gehiagoren zain, kirol arloa murgilduko gara. Izan ere, Wine Run lasterketaren 6. edizioa eltziegon egingo da urriaren 29an. Korrikalariek Arabako Errioxako paisaietatik eta upategietatik barrena ibiliko dira inguruaz eta tokiko produktuetaz gozatzeko aukera ematen duen jarduera honekin. Wine Run lasterketa eltziegora ailegatuko da urten. Probaren 6. edizioa urriaren 29an egingo da 3 modalitate ezberdinekin. 10 eta 20 kilometroko lasterketak eta 10 kilometroko martxa herrikoia. Azkeneko honen ibilbidea herriko mahasti eta upategietatik igaroko da. Osotara 3 upategi bisitatuko ditu bakoitzean ardo bana hartzeko aukerarekin. Tokiko produktuak eta kirola batzeko aukera paregabea. Ibilaldi herrikoia eta lasterketak amaitzerakoan eltziegoko herrian ere hainbat puntu egongo dira ardo desberdinak probatzeko, gastronomia aldetik ere, parrilla erraldi bat egingo da, paella jateko aukera izango da, eta, bisibilidadea eman nahi diogu, bai Arabar Errioxako gastronomiari eta baita ere bertako produktuei. Modalitate guztiak batuz, 3.000 lagunek hartuko dute parte lasterketetan. Dortxal guztiak jada agortuta daude. Hala ere, urriaren 29an eltziegora gerturatzen direnek, tokiko ardo eta pintxo azokaz gozatu ahal izango dute. Bada Araban garela kultur arlotik bada berririk. Euskadiko orkestrak 4 ekoizpen propio sortu ditu musika gela 2023-2024 zikloaren denboraldirako, barkatu. Osotara, 50 jarduera baino gehiago eskainiko ditu Donostia eta Gasteizen. Musika gaztengan gerturatzeko asmoarekin jaiotako zikloak aste honetan bertan hasi da ikaslei zuzendutako kontzertuekin. Eta asteburuan musika familian zikloaren kontzertuei hasiera emango dio orkestrak Miramonen eskainiko duten ikuskizunarekin.
Asteburu honetan, jada hasi den Das Jazz jaialdiaz gozatzeko aukera izango da. Musikarekin jarraituz, ez da hilen taldearen elkarrezketa izango dugu gaur zuzenean, gaueko 10:00 musika zuzenean saioan. Da Time Tabakalerak eta Arte Ederren Bilboko museoak elkarrekin egindako lehen erakusketa azken txanpan sartu da, eta 3 obra berri eta garrantzitsu daude ikusgai. Goiak Margot. Barkatu azken momentuko arazo teknikoak izan ditugu eta geroz eta bullying kasu gehiago ikertzen eta detektatzen dira, sentsibilizazio eta ezagutza handiagoa dagoelako Jaurlaritzaren arabera. Bullying protokoloa badago, baina gabeziak baditu tartean. Ez du arrazakeria aintzat hartzen. Hala, gaurkoan bullying eta arrazakeria gaiak lantzeko gurean izan dira David Ontoria Kongito laburmetraiaren zuzendaria eta Maitane Olatz Azalak elkarteko kidea barkatu. Haiei egindako elkarrezketekin utziko zaituztegu jarraian. Aipatu dugu, ezta? Azalak elkarteak arrazakeria eta beltzfobiaren aurka lan egiten du, bereziki haurre, nerabe eta gazteek pairatzen dutena, ezta? Zein da zehazki Azalak elkartearen helburua? Bueno, ongi esan duzu, helburua, arrazakeria eta kasuan gure seme-alabek pairatzen duten beltzfobiaren aurka borrokatzea da, eta nagusiki gure esparrua, eskola esparrua, eta gero eragingune gehiagotara gizartera heltzea ere bada. Eta helburu horiei helduta, ez dakite zer egiten duzuen, zer bultzatzen duzuen? Bitu. Gu familia elkarte bagara, kasuan seme-alaba arrazalizatuak dauzkagu denok bai ala bai, eta guretzako elkargune bat izaten hasi zen hori, joan gara pixkanaka helburu formalagoak jartzen, eta gaur egun ikusi duzuen aurretik David Ontoriak egindako laburmetraia dugu gure produkzio propio gisa, baliabide bat. Eta gure helburu nagusia baliabideak sortzea da, gure seme-alabek referenteak izan ditzaten, bai eskola esparruan, bai bizitzan, azkenean minoria edo gutxiengoa izateak suposatzen duen erronka handia delako txiki-txikitatik hasita.
Haur nerabeta gazteen arrazakeria eta beltzfobia izan ere zein da, zuek ikusten duzuen egungo argazki orokorra, sentsibilizazio eta kontzientzia handiagoa dagoela esango zenukete? Bueno, alde batetik, gaur egun ez, gizarte informatizatu batean bizi gara, denok dakigu zer den arrazakeria, baina inor ez da arrazista. Orduan, paradogikoa da, gu guraso bezala bizi dugulako, ez guk baizik eta gure seme-alabengan ikusten dugu, bizi dutela egunerokotasunean arrazakeria edo mikroarrazismoak, ezta? Ze gauza txikiak izan daitezke, baino badira, eta horiek tantaz-tanta pertsona arrazalizatuek esaten dut, ezta, oinaze handia direla haien bizitzan zehar, hori pairatu beharrak ondorioak dituela luzetara. Eta orduan gure helburua guraso oro bezala ez da babestea eta horri aurre egiteko erremintza bilatzea da, baina panorama ez da positiboa. Gero eta era oldarkorreagoan edo zabalagoan jendeak, gure seme-alabekiko jarrera razistak asaltzen ditu eta honi aurre egiteko ahaleginak gureak. Aipatu duzu, ez da, Maitane, jendeak diola ni ez naiz arrazista, baina gero arrazakeria badago, eta mikroarrazismoa aipatu duzu. Ez dakite, jendeak ulertzeko edo zeintzuk diren mikroarrazakeri kontu horiek adibideren bat eman dezakezu? Bueno, adibideak asko dira, gure seme-alaben anekdota bezala konta ditzakegunak, baina badira gertaerak, puntu handiago batean edo gutxiagoan, umeek ekartzen dizkigutenak. Eskolan, askotan, eskola esparrua delako umeek ordu asko ematen dituzten esparru bat, ezta? Normalean, haien izenak ondo ez ahoskatzetik hasten dira, ez dakigunean ere haien jatorria zein den edo suposatzea haien jatorria atzerriko izan behar dela, hau da. Gure seme-alabei askotan galdetzen dieten ongoa zarete. Eta erantzuna Bilbo edo Erandio edo berdin da, beste herri bat izaterakoan, jendeak galdetzen dut, baina nongoa. Eta horrek, galdera horren atzean dagoen erantzuna edo jakin nahia bada, jatorria zein den, bai? Eta gure umeak, arrazelezatuak izan arren, Euskal Herrian jaioak izan daitezke, batzuk bai besteak ez. Baina ez da erantzun hori ontzat hartzen. Orduan, etengabe ez da zure nortasunean kraska ibiltzeak, horrek badu azkenean ez da nolabait eragina haien psikean, haien garapenean. Hori alde batetik, beste aldetik, suposizioak egitea, hau da, beltza izateagaitik, korrika ondo egingo duzu edo dantza ondo egingo duzu. Horiek badira estereotipo batzuk jendearen buruetan daudenak eta horietatik abiatzen dira jokabide edo jarrera rasistak edo mikrorasismo horiek egunerokotasunean dauden gauza txikiak, baina tantaz-tanta ez da badoazenak gainezka egiten. Aurreitziak aipatu dituzu, aurreitzi bat bada ere askotan ikusten dena edo euskaraz ez egitearen kontua, ez da adibide on bat dela hori? Hori da. Hain zuzen behitu hori ez dizut aipatu, baina zenbat eta zenbat ume etxetik euskaldunak dira, eta zuzenean gaztelaniaz mintzatzen zaizkie irakasleak edo ondorioztatzen dute, haiek direla lotura egiten dituzte bai arrazializatua izatearekin eta erlijio sinismenekin edo hizkuntza ez jakitearekin edo jatorriarekin, eta gauza guzti hauek azkenean seme-alabei sortzen dietena da azaltu beharra, behin eta berriro justifikatu beharra haien jatorria, haien nortasuna, haien den dena behin eta berriro azaldu behar izate hori, gehiagizko esposizio horri. Eta aur nerabeta gaztez gabiltzala zentroen kasuan, bullying protokoloa badago, baina protokolo horrek baditu gabeziak, ez da, tartean arrazakeria ez baitu aintzat hartzen protokolo horrek. Bineo, ni ama izateaz gain irakasle ere banaiz eta protokoloak ezagutzen ditut, eta esan behar da protokoloa berez ongi dagoela, ongi egiten denean baduela funtsa, baina zer da gertatzen dena? Pertsona zuriok ez dugu arrazakeririk biziko gure bizitzan, eta bizi ez dugunez ez dugu detektatzen. Ez gara gai
ez badugu kontzientzia edo formakuntza espezifikorik ez gara gai, esan bezala, identifikatzeko. Orduan, ze gertatzen da bullying rasistarekin, beti gutxietxi egiten dela. Hau da, ume batek eskolan bere irakasleari esaten dionean, nire ia ikutu didate baimenik gabe, irakasleak esango du. Eta, zer? Edo nire iearekin edo nire itxurarekin sartu egin dira eta irakasleak esango zu, bueno, umen kontuak dira. Zuk ere erantzu jozu edo ez egin hau edo dena delakoa, baina ez dio ikuspegi antirrasistatik daukan kutsua emango, eta orduan ez da erantzun zuzenik emango. Azken batean eskoletan falta dena delako ikuspegi antirrasista, antikolonialista bat, eta hori pertsona zuriok ez dugu. Ez dugu ez bagara formatzen bereziki. Orduan hor dago hutsune handia. Ikuspegi antirrasista, antikolonialista aipatu duzu, zein garrantzitsua den kontzientzia hori eta formakuntza horiek bultzatzea, ezta? Eta zuek azalak elkartetik, hainbat ekimen dituzue, formakuntza horiei dagokiere sokertzen ez baldin banaiz? Bai, gu ere realistak izan behar gara, guraso edo familia elkarte izanik ere mugak baditugulako, baina guk adibidez David Ontoriak egindako laburmetraiaren helburuetako bat orain da ikusentzunezko produktu hori umentzako egokia badena, hausnarketarako, eskoletara eramatea. Eta eskoletan eramateko, agian gida didaktiko baten laguntzarekin, irakasleek landu egin alizatea eduki horiek eskoletan izena jartzeko eta identifikatzeko zerbait, zer ez, kontu hauetan. Eta, oraindik badago lan handia egiteke ez da, eta izan ere eskoletan ez da behar beste lantzen, ez dela behar beste lantzen esango zenuke arrazakeria, eta, zer gehiago egin daiteke formakuntzak adibidez aipatu dituzu, adibidez bideo laburmetrai hori ikastoletara eramatea? Bai, badaukagu gizarte zuria gara, Euskal Herria naiz eta koloretako izan, eskoletako errepresentazio gehiena zuria gara, ez dago ikuspegi hori izan bezala, eta gainera, hain zutila den detaile, baino, inauteri guztietan, otsai aldera, urtero elkartean, Euskal Herriko eskola askotatik kexak jasotzen ditugu, klaustrotik, Afrikar mozorroa erabili nahi delako eta umei ere agian arpegia beltzez blackfaceak egiten direlako. Edo nolabait estereotipoetan oinarritutako mozorro burleskoak edo planteatzen dira klaustrotatik horren txarkeria ikusi gabe. Horrek duen sakon, duen pisu sakon guzti hori historikoki hortan ohartu gabe planteatu egiten dituzte. Orduan, gabezi itzela da, baina hortik hasita erreferente falta ere beste bada. Liburuetan, historia liburuetan edo errepresentatzen dituzten pertsonetan ez dago razializatutako eredurik eta horiek ere sortzea eta eskoletara eramatea ere gure lana da. Aurrentzako liburuetatik hasita edo eredu izan daitezken gure gizartean dauden pertsona bat David bera guretzako elkarteko kide referente bada gure umentzako zinema zuzendaria delako eta gure umeak ez direlako ez da estereotipotan enkasillatu behar etorkizun batean nahi dutena izatera iritsi daitezkelako eta hori erakustea nahi dugu eskoletan, ez da? Erreferenteak aipatu dituzu, zein garrantzitsuak diren erreferenteak, David Ontoria bada erreferente bat, eta aipatu duzu nola, zuen helburua dela, ez da, kongito laburmetraia ikastoletara eramatea, edo zeinbait ikastoletan hori ikustea, kontzientzia edo lantzeko. Orduan, esan genezake, hori dela eskuartean duzuena orain, edo ez dakit beste zeo zer duzuen? Momentu honetan, badiotzut, indarrak hortan zentratu ditugu eta baita ere gero gure hilabeteroko topaketak antolatzen ditugu, umeak berdinen artean mugitzeko eta haiek, gutxiengo diren horiek, egun batean gehiengoa izan daitezen eta haien inguruan eratzeko ekintzak. Baina printzipio baten elkartetik orain, momentu honetan, zentratuta gaude, David Ontorioaren laburmetraia zabaldu edatu eta erabilera pedagogikoa egin dadin. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian.
Aldapeko sagarra bestiarekin utziko zaituztegu, kaina kaik moldatua. Ondo izan eta bihar arte. Nor kantatuko ote du soinu txori. Bizkaiko Foru Aldundia, Bizkaia denontzat. 20 errepidean Santo Domingo eta Galbarriatuko lotunearen artean herri bat itxiko da Bilborako noranzkoan bihar